Bueno, labur eta simplea azalduko dizuet, zein den bertso baten sorkuntza prozesua. Bertsolariek zelan sortzen duten bertsoa. Bueno, hemen daude bertsoaren hiru ezaugarri nagusiak, bai? Entzungo zenituzten inoiz. Doinua, neurria eta erritmoa. Hau da bertso bat egiteko behar duguna. Beraz, guk bertso bat egiteko doinu bat aukeratuko dugu eta horrek baldintzatuko digu neurria ere. Doinu ezagun asko daude, baina seguruenik ezagutuko duzue mutil koskorrarena. Horrela esan da gaian ez, baina esaten badizuet hementxe gaude, hementxe gaude, hori zen. Bueno, eta hirugarrena da errima. Bertso bat egiterako garaian egiten den lehenengo gauza bukaera da. Ez da bertsolariak aldrebesa garelako, izan daiteke, baina ez da bukaera da pentsatzen den lehenengoa, bai? Orduan, esan dugun doinu hau, mutil koskorrarena, 10eko nagusiko doinua da. 10 lerro ditu, 8, 9 eta 10, eta lerro bakoitzeko silaba kopurua da 10, 8, 10, 8, 8, 8 eta 10. Beraz, lehenengo pentsatzen duguna da azken puntua. Eta bertsokorrikaz ari garenez, bertsokorrikari buruzko bertso bat egingo dugu, bai? Orduan, pentsatuko dugu azken puntua. Adibidez, hauxe. Denek ulertu. Eta gozatzeko delako bertsolaritza. Zer behar du orain? Errima. Azken hitz horrek honekin errimatzen duten hitzak. Bai? Orduan, zerrendatxo bat egingo dugu. Hitza, baldintza, aditza, ekintza, baldintza jarri dut, hitza izan daiteke ere bai, printza, badago hemen zerrenda bat. Bueno, hemetik aukeratzen ditugu interesatzen zaizkigunak. Bai? Eta markatuko ditugu. Nik adibidez erabiko ditut hauxe, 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 hauxe eta hauxe. Eta esan nahi dugunaren arabera kokatuko ditugu dagozkion lekuan ordenean. Orduan. Baldintza. Printza hemen jarriko dut. Ekintza. Eta hemen hitza. Eta gitartu dituen hor zedera, baina bueno, hauek dira erabiliko ditudanak, bai? Eta behin errimak bukatuta ditudala, bertsoa egiten hasten naiz. Bertsolariek bapatean egiten dutena. Eta hemen ere bapatean egin dugu. Bai? Orduan, doinua gogorarazten dugu. Bai? Orduan, azten gara. Euskaltegian lantzen ditugu aditza eta baldintza. Bertsolariek nola demontre erabiltzen dute hitza. Bertsokorrika iritsi zaigu behar zenuen ekintza. Euskal
gara ikasten zauden horrentzat, behar zenuen argi printza, denak ulertuta gozatzeko delako